Arratsaldeon, Gordon, murmurikatu zuen Marinel izandako zerbitzari zahar eta buruzoil batek. Orain lehorreratu alzarete, badira egun batzuk hemen ezintu dela ikusten. Bai, emadazu txarro handi bat garagardo, egarriak akabatzen nagota, eta ez egin galderarik, ez dut berriketarako gogorik. Esan zuen Gordonek mahai baten ondoan eseriz. Errusika, badezpada ere, hobetoxeago eskutatu zen, besapearen iluntasuna bilatuz. Gordonek ernegaturik zirudien, etzien besteek zuzentzen zizkieten jepa eta kaixoei erantzuten, eta zerbeza horizkan murgiltzen zuen begirada. Gordon, azkenean harrapatu zaitut, entzun zuen Errusikak bere gordelekutik. Oraingoan ez duzu alde egingo zerria. Errusikak zetorren ekaitzari usaina hartu zion, eta ateralditxo bat egiteko prestatu zen. Ezbeharren aurrean, arpegia ematea eskutatzea baino hobeagoa zelakoan. Gordonen aurrean eseri zena, gazte mardul eta gihartzua zen. Besoak gurutzatu zituen maigainean, eta Gordoni begiratzen zion, haren aurpegia telebistako pantaila bat izango balitz bezala, atentzio guztiz. Atentzioz ala mehatzuz. Errusikak dibagazio psikologiko horietan zegoela, ikaraz ikusi zuen tabernako beste bezeroak poliki-poliki inguratzen nola ari zitzaizkion. Ara, Errusika, uste dut atakalarrian aurkitzen zarela, pentsatu zuen arkakuso dantzari gaiak. Zeren Errusika ordurako gauza asko ikasia zen gizamundu maltzur honetan, eta ohitua zegoen arriskua usaintzen, eiza txakurrak erbia usaintzen duen moduan.